Bueno, Iñaki, ire zer, nahi puntua jartzeko? Ahor ba? Pieza berrik inalde konfinazioan, sormen lana utzita zeukiat albuan, obediat mantendu zaharrak goguan, denak nahastu ordez jotzeko orduan, improvisauko diau elkartutakuan. Improvisauko diau elkartutakuan. Bueno, nire puntua, Urretxu Zumarrako bertso eskolak sorreran zer ikusi handia izan zuen aspaldiko lagun zahar bati. Juanjo Sagastibeltza. Zer da bertsolaritzak eskaini dizuna? Beno, izan ondo!